heldu bat naiz eta lehen guztoriak egiri urtu dira. Ez da egongo ezer jatekorik, ez da izanen larre berderik. Kaixo lagunok, ongietorriak Errekaleorreko 2008ko jai atipiko hauetara. Bingo, bingo! Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizue gaurkoan auzora hurbiltzegatik, jakin badakigu, garai arraro hauetan, zeinetan, beldurra eta distantzia soziala bezalako neurriak gailentzen diren. Apustu bat dela gune azkea bizita betetzea. Horrexegatik, eskerrik asko ere osasun neurriak errespetatzegatik. Donosti! Zuzenean sarean! Oporretaz bardatzen ez ezagunen aurrean! Sekul inglesez bakarrik komunikatzea! The life is better with the globalization! Sopa dutiara negotea! Argazkiak eiteko parkean entzatea! Horrero ordaindu hartzeko tea! Mila kasuen irretera eramatea! Ai, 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 Bereziak izango diren jai hauek astera doaz. Egitaragua egun bakarrera mugatzea erabaki dugu. Zuentzat, guretzat bezala. Gaurkoa esperimentu bat, baino ez baita sumisoaren birusari aurre egiteko beste pausotxo bat. Gure etxetan, uste genuena, baino aste gehiago pasa ditugu konfinatuta. Gure biziten kontrol osoa haien esku dagoela argi geratu da beste behin. Sistema kapitalista eta patriarkalaren aurpegirik bortitzena gerian geratu da. Polizia indarren gehiagikeriekin, komunikabideen lanarekin. Jendartean, sok egoera eraginez eta pertsonon mugimenduen kontrol totala normalizatuz. Bestea bestek. Honen aurrean, munduan zehar azkenaldian gertatzen ari diren altxamendu eta matxinadei aipaimen egin nahiko gainege. Estatu Batuetako arrazismo strukturala agerian geratu da berriro ere. Eta herritarrak kalera atera dira. George Floyd ere gogora ekarri nahiko genuke. Euskal Herrira etorrita Gazteiko talkako aizpek ere jaso zuten sumizioaren birusaren kolpea. Baita kartzeletan dauden lagunek ere, nola ez ekarri gogora Patxi Ruizen borroka. Beste behin ere gune azken gaurkotasun azpimarratu nahi dugu. Merkatuaren logika gailendu beharko genuke, harremantzeko eredu berriak sortuz eta kolektibotasuna zentroan jarriz. Garai helun hauetan, inoiz baino garrantzi gehiago hartu beharko lukete autogestioan oinarritutako praktikek. Elkarlaguntzaz eta auzo defentzaz, auzo boterea erakitzen ari gara. Sistemak sumiso nahi gaitu, baina elkarrekin sumizioaren birusari aurre egiteko prest gaude. Errekaleorreko jaia!